Bigarren denboraldia eta bigarren atalaia. Bigarren eguna dugu atzokoa zoragarri izan zen benetan eta asko eskertzen dizuegu gaur egun hemen ere egotea. Bueno, nik uste crossovertar gazteenak zaretela, oraingoz. Benetan, nik uste media bastante jetxi deula eta hoi postekoa da. Ze hau jende anitzantzako da, publiko anitzantzako. Eta, bueno, guzti hau Gipuzkoako Foru Aldundiaren Kultura Departamentuak eta Kultur Factory agentziak antolatzen du, posible egiten dute guzti hau. Eta gaurko gaia dakizuen bezala, euskarazko telebista fikzioa izango da. Baina bihar ere, ordu berean hemen, Koldo Mitxelenan 7:00, San Jose eta Kobeagaren arteko elkarrizketa dinamiko bat izango duzu. Beraz, biharko ere posible bat duzu, ez galdu. Zuek ere etor zaitezke media pixka jeisteko urteena, eta autografok eskatzeko. Eta, bueno, esan bezala, gaurko mahai ingurua euskarazko telebista fikzioa da, eta honetaz hitz egitea eta Goenkaletaz ez hitz egitea pekatu litzateke. 21 urte iraun zituen Goenkalek. Eta, bueno, arrasto utzi du, itzala handia utzi du. Gaur egun badira bestelako ekoizpenak, Bagoaz adibidez, eta Goazenek, arrakasta itzela dute hemen, ditugu, euren publikoa, bestea beste. Baina posible izango da berriz ere Goenkale bat egitea, hain beste iraun dezakeen telesail bat egitea, euskeraz egitea adibidez telesailak zerbait bereziagoa ematen dio, zerbait dugu kontran, alde guzti horren inguruan zinekitze ingo du eta Gaizka Izagirrek. Nola ez profesional, bikaina eta aparta, plazerra da niretzako bea aurkeztea, eta niretzako nik uste telesaien euskal kritikoa dela esango nuke. Bai, bere pasioa da, bere ofizioa da, argian, gaztean, Euskadi irratian, entzun edo, irakurri dezakezue, baita Gaztezulon eta zinea.eusen besteak beste. Beraz, bera izan dadila, datozen gonbidatu zoragarriak aurkeztu eta, eta ea ze plazaratzen diguten gaurkoan. Mila esker, etortzeagatik eta zurea da hitza, ezka? Eskerrik asko hitzen gatik, Maitena. Lehengo bideoa jarriko dut, eta gero ingo ditugu aurkezpenak. Bueno, Maitenak oso ondo aurkeztu duen bezala, gaurko hizketa gaia telebistarako euskal fikzioa da, eta ondo esan duen bezala, Goenkaletik Goazenera pixka bat izango da aitzakia. Alde batetik helburua izango da, bi telesail horiek aztertzea, baina ez bakarrik bi telesail horiek, baizik eta tartean sortu direnak, nazioartean ze telesail izan daitezken eredu, edo garrantzitsu gure pantaila txikira ekartzeko, eta etorkizunera begira, zer egon daitekeen, zerbait badagoen, edo zer gertatzen den pixkat, euskal telesailen fenomeno guzti horrekin. Orduan, horretarako nik uste ekarri ditugula luxuzko gonbidatuak, aproposenak. Lehenengo aurkeztuko dizuet, hemen gaztetxo honek batez ere nik uste ezagutzen den zutela, Ainhoa Larrañaga, handaukazu Hernaniarra. 18 urtekoa, 16 urtetik dabil Goazen telesailean, kastina egin zuenetik, Dulce Elizondo Eliren pertsonaia gorpuztuz, Goazen ere irakasle edo coach moduan egondakoa, Goazeneko antzeslanean baita ere, baina ez bakarrik aktore bezala, baizik eta musikan ere, hasiza pixka bat hor barneratzen, Josean Goikoetxearen Alboka diskoan parte hartu duzu, Iker Lauroaren Udazkena diskoan baita ere, Jasaldian ere badirudi zerbait egin dezakezula edo, ikusiko dugu. Eta, pixkat euskerazko fikzioatik sartu aurretik galdera bat egin nizu, dola pixkat aitorpen moduan, hemen denon aurrean. Ikusten duzun, edo behintzat jendeak txartzat hartzen duen telesail bat, baina zuri gustatzen zaizuna. Aitortu zazu hemen, ez telesail gustatzen zaizu, nahiz eta txarra izan. Jo, esan gauza horietako oso originaltasun gutxi dakat, ze popularismotan asko erortzen naiz. Orduan ez den normalen ikusten serie bat inorri gustatzen ez zaiona, ez? Normalen ahoz-ahoko gauzak dira, eta orduan nik beraz gonbidatzen detena norbait ikustera, serie hori izango litzateke Black Mirror, pakit oso popularra izan daitekela, baina ikusten dut, eta asko gustatzen zait sozialki egiten dion kritikagatik,
gaurko sistemari eta nola erabiltzen dian gaurko teknologiak eta zientzia fikzio antzekoa da, así que... Beraz ez du aitortuko loka esa vecina ikusten dezula. Ez dut ikusten, ez zait gustatzen. Vale. Bueno, momentu zor utziko dugu, igual aitortuko dezu zerbait. Bueno, gure bigarren luxuzko gonbidatua, urteak dara matzalako gaina lanean pixkat mundu guztionetan, Xabi Zabaleta, ikusentzunezko komunikazioa ikasi zuen EH-un, 1989 urtetik, telebistako hainbat... Datu hori martzen, derrigorrezkoa zen. Nola barkatu? Datua derrigorrezkoa zen. Derrigorrezkoa zen. Telebistako hainbat saiotan, eta, entretenimendu zein fikzioan, eta gaina, esan behar da, egin dituzuen hainbat formatu, Estatu Batuak, Txina, Alemania bezalako herrietan ekoiztu dela. Eta, azken urteetan pixka bat izan liteke igual aitaren etxea, eta guazen, ez? Telesailetako gidoi arduradun izan zea. Eta zuri galdera berdina, telesail txar bat, baino gustatzen zaizuna ikustea. Nik egia da, igandean bialdu zen izkigun galderak, eta saiatu naiz, benetan pentsatzen, baina hainbeste telesail ikusten ditut, eta egia da, telebista arruntetik gain, Movistar, Netflix, HBO, Amazon, denetan sartutan nago, eta zerbait gogoko ez badet, bere alakentzen dut, eta hurrengo ikustera noa, zeren pena ematen dit gauza galtzea. Eta orduan ez dago horrela guilty pleasure horrelako bat. Ez da gazo guilty pleasureik. Egia da, Juego de Tronosek azken denboraldi terdia daraman norabide hartuta, ziurrenik igual guilty pleasure izan daitekela, zten nahiko eskaz doa. Eta ikusten dut. Eta esaten, gioi aldetik mesedez horingo dute, edo dragoi oie kroma horrekin. Eta zure ikuspuntuak gidoilari bezala ez ezberdin izan. Eta esaten, nola da posible hori. Eta badakit gero hitzaldi pilo daudela Juego de Tronosi buruz, igual ez da oso popularra izango, baina desde luego norantza horrekin jarraituko balu, kasi izango nuke, telesail txar bat, honaz telesail bat txarra bihurtzen ari dela, eta alere gogoko dudala. Bueno, Xabik ere ez digu aitortuko. Ea Olatzekin sorte daukagun. Olatz ere, zer esan, Olatz behobidetaz, aktorea, zuzendaria, antzertin ikasi ondoren Londresera joan zen, geroztik 30 etik gora ikuskizun egin dituzu, duela gutxi gaina barrekondo idatzen zuzendako Donde el hielo se rompe sainatu duzu, Banan telesaila, Balbemendi, Goenkale zuzendu duzu, eskamak entzen, nik uste gonbidatu ezin hobea, tertulia honetarako, nomofobikak ere, webserietan eta barrenatu zean, nomofobikak, gutuberrak, beraz badakazu ze kontatu. Aitorpena, egingo didazuzuk? Aitorpena, nahi hori pasatzen serie bat, etzaitena gustatzen da gomendatuko nukeena, gustatzen ze, baina ezin dela ikusi... Lotxa pixkat ematen dizuna. Lotxa pixkat ematen diana esatea, jake gauden mundu honetan, euskal rollito honetan, Merlirekin pasa zitzaidana, Merlirekin negon horta gustatzen ze pila bat seria. Baina euskeraz ematen zan, da jende gaina zizan, baina dobela jatxarra da hona da, nineon, super enkantada. Eta gaina batzuk ezautzitu, aktore batzuk, eta gustatzen zitzen pila bat. Baina gauza hori pasatzen batzutan ETV-ekin eta nahieran ETV-en ikusi zen Merli. Bai, nahieran, interneten. Eta horren, etzigula guzten bakarrik ikusi genezaken azken atala. Eta hori gutxi izan, eta nahiz eta itxoin, etzigun uzten, jo kese, esan dute, mejoratu behar dute, eta orduan bazkenean gazteleraz ikusten hasi ginen, gutxinez 2, behar duzu dosis pixka gehiago, atal bat... Merli Kataluniarra da, ez? Bai, Kataluniarra da, eta hor negon semearekin, badino egokiena ama seme lan bat egiteko hor, azkenean jartu zen eritzen da pasa, ikusizun dana bera bakarrik, eta horrei aitortu behar dut ez katalanez, ez euskeraz, ezek eta gazteleraz. Bueno, nik uste balio digula. Balio du, aitortu emezela balio du. Balio digu. Bueno, zondo, barrenatuko da pixka bat, Goenkale aipatuko dugu, Maitenak esan duen bezala, mai inguru hau ospatzea Goenkale aipatu gabe, luke zentzurik izango. Orduan, nik galetu nahi nizuen, sentsazioa daukazue Goenkale aireratzen zuten unean gutxiago baloratzen zela orain baino, alegia, urteen poderioz iruditzea Goenkale hobeto ikusia dagoela orain momentuan baino? Nik uste toki ditula gora berak, Goenkale hasi zanean, igual profesiotik, zegoen horrelako alde batetik inorketzun sinisten hori reala bihurtuko zala, benetan hor egongo da lan bat egunerako jende askorentzat, eta jendeak ikusi neko du olako, eta gero karo serietxo batzuk egiten hasi zian, eta horren derrepente gauza bat kulebroi toki hori hasi zen hartzen, bai profesiotik, bai zegoen olako pixkatxo bat rezelo txiki bat bezala, Eta gero nik uste gizartean alrebez. Izan zen fenomeno bat, efekto Goenkale, enbeste goza pasazean Goenkalekin, lehenengo urte haietan, Eta gero nik uste dut egon diala balantzak, egon diala momentak profesioak alrebez, bolkatu zela, benetan apoiatu zula, eta esan zuen, joa, faktoria bada, hau da erda, horretarako da ETV ere bai, lan egoteko eta fikzioan ere
probak eta saiakerak egiteko, eta gero kuleurroia bihurtu zen gauza bat zoragarrian, gaina kanpotik eta barrutik ukinun aukera, ez? Eta aktore bezala eta zuzendari bezala, ez? Genero badala uste dizula denetarik egiten. Inork ez dizu esango hori gehiegi da, edo, gazik gehiago eskatzen zitzaioen, ez? Goenkalen egin ziteken denetarik. Eta hori marabila bada, ez? Bai gidoialarientzat, bai aktorentzat, hartzen zenion puntutxua eta divertigarria zen, eta drama zanean oso dramatikoa, eta horren bai uste dut euki ditula gora berak. Leku horretatik, de ona, txarra, horren igual ja frekismo horretan ja izangoa lo más, ez? Kitz. Ezakazu sentsazioa gaur egun adibidez ja ezin dela igual, ja oso ondo ikusia dago Goenkale, eta ja ez dago ja kritikarako joera. Ez, pixkat... Karo, ni pentsatzen dut ere, enbeste urtetan izatea telesail bakarretako bat resistitzen zula, ez, momentu batean, berdina, ez, bai profesiotik eta bai ikuslaldetik esan bazala, gauza gehiago, ez, gauza gehiago, eta gero ikusi dugunean ez daudela gauza gehiago, edo oso gutxi, batzuk oso onak, baina aukera gutxi daudela sortzeko, esan, Goenkale, non dago Goenkale ez. Bueno, nik uste hori badagoela profesiotik, edo fideltasuna daukan ikuslegotik, ez? Nahiz eta egia da asko aldatu dela telebistaren mundua, Goenkale hasi zenetik, gero etorri zian pribatuk, gero etorri dira beste guztik. Bai, asko aldatu da. Asko aldatu da, horren, klaro, Goenkalek evoluzio bat euki behartzen da, evoluzioa etorri behartzenean, bukatu zen, ez? Hori da nire pentsamendua. Osondo. Kasuan, pixkat zure industriaren barrutik eta zure igual, gaztetxoa izanik, baina zure ikuspuntua igual ezagitzuk harrapatu zenuen. Niri aurrunekua da. Nik oain botatzen dute TV baten goizeko ordu bitan, eta ordu txikitan, eta hola eguntzan momentu bat jarratzen dula. Etxe birizuntzarenean ikusten dut. Bai, resakakin bai. Ez baina, nik urrunetik bizi izan deten gauza bada, eta nik ezagutzen dut gehiago argumentu bezala, oda urrutetik argumentua ikusita bizi izateaz baino ez. Eta nik bai ikusten dela formatu bat nahiko telenovelantzeko bat, eta beren momentuan kristonarrak astazala, ze hala ere Espainia enpresetan eta hola ere horrelakoak sortzen hasi zian. La que se avecina, eta beste hainbeste, dala leku bat, eta leku hortan pertsona erdinak, edo beste hainbeste, eta kozak beraien artean gertatzen zirela, bai gozenen ere, ez? Baina nire ustez gaur egun bai aldatu dela, ez? Horren kapritxoa. Iruditzen zaitu hain gehiago kontsumitzen dela zientzia fikzioa edo errealitatetik urruntzen gaituen zerbait errealitatea bera baino. Eta nire ustez hori dela gaur egungo proiektuen gakoa botatzen dut. Nik lehen ez dut inongo telesail txarrik aitortu. Bueno, esan ez duke emozon txarra zala, ez? Horri batean. Aitortu behar dut, eta nik pausokan lan egiten dut, eta Goenkale pausokak egin zuen, eta enpresarentzako kirson garrantzitsua izan da historian zehar, eta aitortuko dut Goenkale hasi zenean ez hitzik dela bat ere gustatzen. Gero bronko egiko dut bihar lanean, baina hola da, justo nik garai hortan, nolabait estatu batuetatik irizen ziren telesail gutxiak ikusten ari nintzen, eta asko gustatzen zitzaizkidan, eta hori dutzen zaidan, etzela nik gogoko nuenaren antzekoa, ez? Baina uste dut aldi berean euskal fikziorako gauza asko lortu zituela. Eta batez ere nik uste dut lortu zuela euskara normaltzea, eta jendeak euskeraz fikzioa ikustea eta ondo hartzea, ez? Eta nik uste hori da gaur egun daukagun arazo nagusienetako bat. Jendeak hor dauden gaztetxoek eta ohitura galtzen badute euskeraz gauzak ikustea, euskaraz gauzak irakurtzea, gero 20-25 urterekin ez dute ohitura hori berreskuratuko, gero eta gehiago kostatuko zaie. Eta Goenkalek bai lortu zuen horrelako normalkuntza bat euskararentzako, ez? Hobeto edo kerrago baleratuta zegoen, horre nik uste dut ere batzuetan euskaldunak izaten garela euskararen etxai garrantzitsuenetakoak. Hau da, gauza bat komertziala denean, askotan gaizki ikusita dagoela edo gaizki ikusita dago dirudi, ez? Eta gaur egun hobeto ikusita dago, beti faltan dauden gauzak edo hil diren gauzak, beti segurazki begi hobeekin begiratzen dugu, ez? Negoziatxu batzuk esan nahi dituzkoela, txakoak karrik, batzutan Goenkaleri buruz gehiago dagoela ikusi ez duten partetik batez ere, horrelako atmosfera bat, oroitzapen bat edo uste dutela, baina Goenkaleren barruan lehen esan dutenean generoa lantzen zirala, ez da sitcom bat, ez da gertatzen dela leku batean, horrela pentsa 25 pertsonaje zitula gutxinez urteko tramak.
Horrek esan nahi du, ze volumenetan mugitzen ziren historiak, tramak eta subtramak, kanpoko ONG-ak eta esteriorrak eta hori ja ere oso hornituta zeudela, eta horren egia da, kostumbrismotik igual intrigaruntz askotan aipatu da hitz hori, ez? Baina, bueno, bai, intrigaruntz edo juntzala, bete zeukan amodioak, bete zeukan komedia, bete zeukan permiso hori, ez? Eta gai realak, badibes nigo horatzen dut, ez? Umeak lapurtzaren gaiak, guai ginela ja, genula onartuta Biblian, kastinak iten eginela, eta telebistan ikusi genula monja hoitako bat aizian akusatzen, ez? Eta Goenkalek zeukan kapazidade hori, ez? Kostumbrismotik aratago joatezala, orain dela urte gutxi ere, ez? Etzala geratu hor, garai bateko, ez dakizte personaje erentziak, eta baserritarren arteko kontxuk edo itxasondoko herritar. Hor dagoela salto bat oso importantea, eta etziela bakarrik euskarari eman izugarrizko auspoa eta legitimidadea edo prestigioa, ez? Eman ziola ere, fikzioa egiten dugunari eta egiten dakigunari, leku zoragarri bat, lan egiteko, ez, faktoria bat. Eta ikusleei ere, bai, ez? Goenkalei ikustea, igual horrun bai izan esatea. Nik ikusten dut, baina ez da esan behar, ez? Balo delako beste serie, Obeak, Martin, ez dakiz zer, bueno, Obeagotzat jotzen ziranak, nola ez, batzu balio zuten, itentzen ordu erdi egunero, balio zuten 58.000 eta besteak ez, egiten ziran, beste kopuru eta baremo batzutan Goenkale egiten zen oso diru gutxikin eta oso denbora gutxien. Nik hori deskubritu nuenean barrutik, jatu nintzen impresionatuta. Nola makinario honek lortu dun, ordu erdi ateatze egunero, eta guretzat, barrun ginalako ere, enpaki horrekin, ez? Eta makineria aipatzen dezuela, bertatik irtendako gidoilari, teknikari, aktore askok, beti Goenkaletaz esaten dute, behaientzat izan dela eskola moduko bat. Ados zaudete horrekin? Bai, jakina, ze, klaro, egiten badizu kapitulo bat egunian, kapitulo bat gero emisioan hori zela erdia, ez? Baina, karo, edozein serietan askotan geratu zela horretan, 12, 15, 27, igual batek euskal, ez, Klikoski, erredaz, baina unda piko, hori da, maksimoa. Guk hori ten genuen, temporada batean unda 40 marrite izian, ez? Horren, klaro, noski izan dela eskola bat, ze asko egin dugu, eta asko egitean daukazu aukera, ikasteko, bai aktoreak, bai gidoilariak, bai realizadoreak, danok. Nik askotari ipatzen dut Javi Lertegirekin, bera ere guazeneko zuzendaria da, Goenkaleko zuzendaria izan dakoa ere, berarekin guazen pelikula duela 11 urte elkarrekin genuen, eta ordu handik hor jarraitzen dugu, eta horrein aktoreak aldatu direnean guk hor jarraitzen dugu, eta askotan aipatzen dudan gauza bada, uste dut, aurrekontu murritzekin, jende gutxi egongo dela, guk egiten duguna egiteko gai izango litzakena. Gaur egun. Karo, horretan jorratuta zegoelako. Ez dakidana da, ia gu gai izango gineaken, Game of Throneseko aurrekontuarekin, Game of Thrones bezalako... 12.000 kapituloko harrapatzea. Eta gainera, zoritxarrez, gero eta urrunago gaude. Euskal fikzioa, Euskal Telebista, orokorrean, gero eta urrunago dago, benetako telebistatik nolabait. Aukera hoietatik. Bai, esan dizute, guk guazen pelikula duela 11 urte idatzi genuen, 11 urte egingo ditu udan rodatu genula, eta pelikula bakar bat egiteko genuen aurrekontua, gaur egun gutxo gara bera, 6 atal egin behar ditugu diru berarekin. Hau da, guk ordu terdiko pelikula bat edo egiteko, orain 6 ordu egin behar ditugu. Eta zuk hartzen badituzu, gaur eguneko gainerako fikzioen aurrekontuak denek izugarri gora egin dute. Eta ordea hemen, bera egin dugu. Orduan, kanpora zoazenean eta guk guazen desente erakusten dugunean, eta aurrekontua galditzen duenean jendeak ez du sinisten. Jendea etorri da, rodajeetara nola lan egiten dugun ikustera, ez? Orduan, hobea, okerrago, baina egia da, ikasi degula, gidoilari otatik, aktore, teknikari guztetara, era batera lan egiten, nik uste dut, gauza duinak egiteko, denbora oso gutxian eta diru gutxirekin. Aldeik eta tekin gehienatea. Zalantza da, ia gai izango gineaken, diru gehiagorekin, gauza desente hobeak egiten. Jaien ikusgarriagoak bai, baina... Espero ezagun noiz bai daukera hori eukitzea. Nik zalantzan ez nuke jarriko, ez? Ikusi dut ze maila dagoen Euskal Herrian. Zoritxarrez, gertatzen ari dena da, jende guzti horretatik aipatu ditugun asko ja plan B hori A bihurtu dutela, ez? Eta orduan jende asko galtzen ari garala sektorean. Eta nik uste dut hori ez da gure ardura, gurea, baina batzuena bai da.
Eta hori ez da aizate ahaztu pixkat behar. gaur egungoarekin konparatuz, aipatu nahi nizuke adibide konkretu bat, La Casa de Papel telesail espainiar famatuaren fenomenoa, bueno, badakizue berez, lehenengo denboraldia Antena 3-en eman zutenean, bueno, arrakasta izan zuen, baina, bueno, gelditu zen pixkat ere txiki batean. Baina aldiz, Netflixen jarri zutenean, izan zen mundu mailako arrakasta ikaragarria itzela, bueno, itziarituñek askotan esan du, zer nolako zurrunbiloan sartu den. Posible ikusten dezute, gaur egungo plataformak erabiliz, Netflix, Amazon, HBO dana delakoa, euskal telesailak, ez dut esango berriak ekoizten, baina jada existitzen diren euskal telesailak imaginatu Goenkale aipatzen nahi gara, Netflixen jarriz gero funtzionatuko luke nazio hartan edo oso tokiko telesail bat iruditzen zaizue. Baina problema da noiz egindan, batez ere, eta nola egindan, ez? Baina hori arazoa, horregatik... Hori da, zu jartzen baizu serie zahar bat ere, telebista espainolakoa, bueno ez dakit, jakin berko genuke sepakasako zan, Cañas y Barros batekin, baina... Zu jartzen baldin badezu, ez dakit Twin Peaks, 20 urte dazka. Baina Twin Peaks ja badauka beste maila bat, ez? Baina jarri zazula que sea vecina, edo jarri zazu ez dakit, ez? Puente Viejo bat. Hasi behar dugun lehenengo gauza da, guk ez ditugula estandar minimoak betetzen teknikoki gure aurrekontu mugatu direla eta. Hau da, Goenkale etzen HD-an eretzen grabatzen, bukaeran falso HD batean ibili ginean. Hau da, ja hortik azten garenean, gaur eguneko telesailak egiten ditugunean ere, guk ez dugu Dolby egiten edo gaur egun 4K erabiltzen da guk. Bueno, aldugun neurrian egiten dugu ez. Argi dago, nik uste dut, fikzioak gero eta leku gutxiago dutela telebista generalistetan orokorrean. Hau da, ez bakarrik hemen, Tele5k telesailak adibidez, arazoak ditu ondo funtzionatzeko. La Casa de Papelek Antena 3-en, bueno, hasiero nahi eukizun, eta gero beruntzien zuen, arrakasta Netflixen eukidu, eta horrein hirugarren denboraldi bat Netflixek egingo du zuzenean. Mataderok hasiero nahi eukizuen, baina gero oso gaizki junda. 45 revoluciones, izugarri gaizki bilida, hau da, fikzioak arazo badauka telebista generalistan ere. Gure konsumitzeko erak asko aldatu direlako. Baina adibidez, Netflixen ere, el Ministerio del Tiempo ustet izan zala, petatu zuna ere, bai, osake, bai da produktu batzuk, baina ja daude, hori ligatan bezala, ez beste liga batean jokatu dute hasieratik. Ja, beroien ekipoak beste batzu dira, beste herramienta batzutan egin dira produkzio. Telecinco orain iragarri du El Pueblo bere telesail berria, Amazonen emango dutela lehenago eta gero beraiek emango dute. Aldaketa batzuk daude eta aldaketa horiek hortxe daude. Eta aldaketa horien aurrean, ezin duguna da betiko erara funtzionatzen jarraitu. Pentsatu beharko dugu. Nik bai uste dut, euskaraz gauzak egin daitezkela eta zergatik ez munduan barrena joan daitezkela. Neri gauza telesail nordikoak adibidez asko gustatzen zaizkit, eta ez dut hitz bat bakar bat ere ulertzen. Baina gustatzen zaizkit, zergatik ez du euskaraz ulertzen, ez duen norbaitek... Hizkuntza ez dula zertan traba izan behar. Aitzak izan daiteke beste bat, baina ez hizkuntza. Baina hortarako, klaro, guk nolabait estandar batzuk bete egin behar dituzu. Eta orduan hortarako telesailaren plantamenduak ere helburu horiek eduki behar ditu. Orduan ez badituzu helburu horiek gerora oso zaila da egin eta guk adibidez goazenekin interes esente eduki dugu. Jendeak ikusten dut asko gustatzen zaio. Azkena atzo, ez? Frantziako distribuidora batek ez, baina arazoa kasu hortan zein da abestiak. Gure apostua da euskal abestien moldaketak. Guk pentsatzen dugu goazenentzako garrantzitsua dela neskamotilek, ertzainak, negu gorriak, ekordatu, delirium tremens edo lako taldeak ezagutu ditzetela. Orduan gure apostua izan zen hasieratik euskal abestiak moldatzea. Gero euskal abesti horiek ezin dutuzuk, gaztelerara edo ingelerara itzuli, zeren abestiak horrela dira eta eskubide dituzte. Kanpora bideiatu nahi dezunean, esaten dizut eta abestiekin zengo dugu. Nik abestiak ez ditut, nik bikoiztu dezaket, Ainoak esaten duena bikoiztu dezaket, baina abestia ezin badezaket bikoiztu ez zait interesatzen. Kasu honetan traba abestietan, musikan. Kasu honetan, baina zeren guk, kasu honetan, goazen oso gauza universala delako, esan nahi zut. Atzo irakurtzen egon nintzen adibidez, gaztelerazko serietan apirilean zehar, binge watching hauek lau atal egunean ikusten direnak, 10 ikusienetan lehenengoa La Casa de Papel zan, baina 10etatik 2 ziren bat zan Soiluna eta bezala zan Violeta. Eta aurreko hilabetean zegoen beste bat Hau da, genero horren barruan badago eskaera bat. Publiko asko dago.
badago, eta orduan guazen kanpora eramaten dugunean, jendeak ikusten dut, eta ostra, atzo ez dizut, eta baina gero gure kasu hortan, guazenen kasu konkretu hortan, traba bat abestiak dira, ez? Traba, baina hori dela guk aukeratutako gauza bat kasu hortan. Nik uste zurera bueltatzen, Casa de Papel aipatu duzunez, ez Casa de Papel oinarrian ja dauka gauza fundamental bat nik uste dut gauza ondo funtzionatzeko, gero pasako da, ala ez da pasako badakigu hau ere, ez? Bai. Eta da gidoiak itxita zeuden. Kopuru bat zegon eta gidoiak itxita zeuden, da orain horregatik eduki duten beste lan, ez? Bueno, hori eta beste gauza batzuk. Orduan, gero, bai egintzuna Netflixen zan berera moldatu, ez? Ez da eduki behar beldurra ere gauza moldatzea. Pues kapitulo berdinak zatitu eta eman zituzten 13 ustetziala, ez? 6-7 ordez, motzagoz, estandarretan, motzago, iraupen motzagoak hobeto konsumitzen dira hemen kanpoan, ez da gero segido bi ikusi, ez? Eta exitoa izan zen itzela. Baina nik uste ja oinarrian ja edukia bera ja potentzi batekin hasten dela. Eta horren gu jokatzeko, ez dakit jolastu beharko dugu Euskal Flixen, ez dakit nun. Bai, esaten deleku bat berria dana, ez dana ez hau, ez uraz, klaro, ez dugu eukiko dirutza hori. Bueno, entzun dezatela eta kasu iteko nahi duten guztiaz, hemen zatizu jendea badagola. Guk gauzatxo bat lortu genuen, gaina Olatz eta Biogelkarrekin genuen, Aitaren etxea Grezian ikusi zen. Bai. Aitaren etxea Grezian erosi zuten, eta Grezian euskeraz eman zuten, greziarrezko azpitituluekin. Bai, Bai. Eta hemen ETV binetzan eman euskeraz, ez? Hemen ETV bin alegitzulien zuten. Erabiltzen dian aitzakia horiek, gero errealitatean ez diela. Eta Grezian asko, telebistak esan zuguna, izu bigarren denboraldia, eta bigarren denboraldirik ez dago. Gure gazin iztu behar dugu Egia da, zaila dela, baina nik uste bai, ez dala imposible bat. Ikuslea dagoen lekura jun beharko genuke, baina hori azkenean ikusentzunezko sektore guztiaren erreflexio bat beharko luke izan, ez? Azkenean, duela 30 urte bezala edo antzeko estruktura edo mentalitateekin gaude eta kontsuma erabat ezberdina da. Lehen etxera izen zinen eta zer dago telebistan, ua ikusten zenuen. Orain ja ez da zer dago telebistan. Orain bakoitzak nahi duena ikusten du, nahi duen eran, nahi duen momentuan, etxe berean ez dakizema pantalla, eta nik goratzen naiz gure etxean, ETV hasi zenean, lehia bali maztean, batek ikusi nahi batzuen, Televisión Española zegoen zerbait eta beste batek ETV-koak, ETV ikusi nahi duenak horrek irabazten du. Orduan, araua hola zen, amaka izarritako araua hori zen, ETV, nahiak ETV ikusi nahi batzuen, nik ala isilik eta ETV. Orduan, baina gaur egun hori ez da hola. Ez hori, eta nik uste maituko dela... Maituta dago, esan nahi zute, eta datuek hola esaten dute, ez, konsumoa, izugarria hunditu da, gaur egun ezagite Espainian 125 edo badauzkalaia Netflix edo zerbait, estatu batuetan datuak hortik daz, eta estatu batuetan gainez dutenaren arabera, olako Netflix, HBO eta olakoak dituzten 180 pikoak esaten du, ez duela falta botatzen, ez duela ezertarako behar beste telebista hori. Behin hori dauka jende horrek, ez duela ezertarako, argi dago hori, aldatzen doala eta guk ezin deguna da pentsatu gurera etorriko direla. Guk ikusleen bila jun behar dugu orain argi eta garbi. Eta ikuslearen bila aipatzen denzula, eta guazen ja pixkat guazenen sartzea. Kasu honetan, batipat nerabe izuzenduriko telesail hau, Euskal gazteen artean oso arrakastatxoa izan da. Zuzenean, zuri galtuko izu lehenengo, gakoa, arrakastaren gakoa, zein izan daiteken, zu aktorearen ikuspuntik Xabiri begiratu gabe. Normalen, olako galdera berak erantzuten. Xabiri gero galdetu gehiagot. Baina zure ikuspuntutik, bai aktore bezala, bai, pixkat, hemen gertatzen dena, ez? Kalera zoaz eta irazkazu zaletu guzti hauek. Umetan ere guazen ikusten zenun, ez? Bai, nik guazen ikusten nun, txikitan. Ikusten zenun zu parte horretik. Pelikula bota zutena ni guazenen oso jarraitzaile esutxua nintzen, gero seria sortu zenuten eta enun hainbeste jarraitzen. Gurasoak ez ziatelako ostiraletan telebistan jartzen duten, baina, kontua da nire ustez guazenen gakua dela, jotzen ditun temak, lehenbizi, bai maitasuna, bai oso aktiboa dela. Mugimendu asko duen serie bat da, etzea aspertuko, kolore biziak ditugu jantzita, dena da mugimendua, kantuak, ez dakit, jendez beteriko irudi bat da. Ordune, ume txikiak betiko pirritxeta porrotxe, edo betiko takolo pirritxeta porrotxe, horiek ja ikusita dituzte, Pingu ere bai. Eta Disney Channelea jo baino lehenago, gurasoak ere badute bereien intentzioa, ez? Gune dugu euskera hemen mantentzia, orduan, nahiagoet High School Musical jarri ordez, iguala dala,
euskeraz jartzea berdina. Eta beste limite batzukin, eta historia berdina dira, ez? Orduan nire ustez gakoa hori dela. Bai gurasoen parte hartzea, hori ikusteko, eta baita ere umeak erakarriri izana kantuengatik eta guzti horrengatik, bai, nire ustez. Zure ustez, Xabi? Zin zaiteken gakoa? Jakingo banago, bizitza asko zerretxago izango litzake, zeurreko telesail guztietarako aplikatuko nuke. Ja, bai. Ez dakit, egia da, duela hori 11 urte hau martxan jarri genuenean, ni Madrilen nengoen lanean, eta Jabik deitu zian, eta zentzian, izu, proposatu didatea gauza bat, baina eromena da, jende ez deit ezetz, eta zen, orduan nik baietz izango izu, seguro. Eta nik usteet, hasiera batean, abestiak zirela ziurrenik... Harrapatzen zuten. Bai, eta gaur egun ere, guk hasieran telesaia, pelikula, telesaia pentsatuko nuenean, 4 urtetik 12 urte bitarteko jendarentzako zen. Eta jende guztiak esaten zigun, erotuta zaudete. Ez da ideia ona, ez, gaina guk esan genuen, telesaia egingo dugu, baina antzerkia egingo dugu, ikastoletara bisita eta aplikazio bat nahi dugu. Hau da, ez dauka zentzurik gaur egun telesail bat bakarrik egitea. Eta esan ziguten, telesaila ez, zeren adin hortako jendeak ez du telebista arrunta ikusten, antzerkia ez da pentsatu ere, ze txikiagoak badoaz pirritx eta porrotx ikustea, baina ja 8 urtekoek ez dute antzerkira jo nahi, hasi aztu, dana izan zian, olako, eta guk bagenuen olako gogoa, Jabik baduka adin hortako alabak, nik baditut ere, ez dago euskeraz ikusiko duten ez errez. Nik askotan kontatzen dut, nik 2 alaba ditut, nik dana euskeraz hitz egitete haiekin, eta batean alaba handiak txikiari gazteleraz hitz egiten zion da zena. Zergatik hitz egiten duzu gazteleraz da? Eske Frozenen ere erredaz hitz egiten dute. Eta aizpak dira, eta orduan nik ere gazteleraz, ez? Ostras, hor, azkenean, zuk sortzen ez badituzu olako erreferenteak bilatuko ditu. Ikasi azkenean. Claro, orduan pixka gure erronka zen, sortu behar ditugu, edo berpiztu behar ditugu, ez? Zer gertatu zen, gure sorpresa izan zen lehenengo denboraldia, 4 urte, 12 urte bitarteko hortarako pentsatuta zegoela, musika oso garrantzitsua da, batez ere txikiak musikarekin engantzatzen direlako, eta igual lehenengo urteetan musika bakarrik entzuten dute, eta gero ja telesaia ikustera eta sartzen dira, baina gero audientziak erakutsi zuten, helduagoek ere telesaia ikusten zutela. Asko, inoa bezala, txikitan ikusi zutelako eta jarraitzen zutelako, gurasoek ere ikusten zutela, eta orduan, tramak ere heldutzen juntziren, gure aktoreak ere heldutzen juntziren, eta orduan, orain oso oreka, oso entretenigarria, baina zaila den oreka batean gabiltza, zeren txikiagoen gana iritsi nahi dugu, baina ez ditugu ere heldutxoagoak, eta heldutu direnak galdu nahi, baina aldi biren horren trama askorekin, ez dut, hau nola esplikatuko dut, 4 urteko edo 5 urteko, 6 urteko neska mutilak hau lertu behar du, baina aldi berean ez da oso infantila gelditu behar 14 urtekoarentzako, eta erronka polita da, ez? Eta askotan nik uste dut hori zuek igertzen dezutela ere, urbiltzen zizuen jendean, ez? Azkenean, badaude jarraitzaile batzuk oso fidelak direna gurekin, eta behaiek ni bezala, ni beraiek azten ikusi ditut. Osea, urtero antzerkitara etorri edo urtero argazkiat ateratzea etorri, eta ni badakizu zintzean, karo, hasi dira ikusten, ez dakit, 14 urtekin, txorrada batengatik, eta azkenan 3 urte pasa dira. Oain ez daude 4. DBH, oain daude 2. batxillerren. Ja beste tema baten gaude sartuta. Adina zaizeatela, sentsazioa daukazu ez, zenei askotan hitz egiten eta gertatzen zait, goazen fenomenoarekin, leheno aipatu dugu pixkat guilty pleasure hau, ez? Placer eskutua edo. Gaztetxo honek bai aitortzen dutela, ikusten dutela goazen, baina badago adintarte bat, 12-16 bitarte, esaten dute, ez, ni goazen ez dut ikusten, baina ikusten dute. Bai, ikusi dezake. Esan ez dute, gauza guztietan, nolabait serie, pelikuletan da, beti aspirazional horrek beti ondo funtzionatzen du, ez? Hau da, nik 12 urte ditu danean, ez dut 12 urteko protagonista bat ikusi nahi, eta gutxiago 8 urteko norbait, ikusi nahi dudana da, 16, 17, 18, eta 16 urte ditu danean, nik nahi dudana da, 20-25 urteko jendean, eta horrek beti horla funtzionatu izan du. Gero ja, helduagoak garenean, bai ikusi dezakegu umeen zeakin, nostalgia puntu batekin, ogartzeakin, ez? Hori hola da, guk argi ikusten dugu, eta batez ere mutilak lehenago irteten dira. Hau da, neskek fideltasun gehiago daukate horretan ere bai, ez? Eta adin gehiago, eta mutilak igual, 10 urtekin, ja lotxa gehiago daukate, eta hori bai igertzen da, gero guk ikusten dugu, zuk nabarituko ez du, jende asko hurbiltzen zaitu, eta adin guztietako jendeak ezagutzen zaitu. Gertatzen zait askotan, denek gertatzen zaigun zerbait da, kalean gaude, eta igual, ez dakit,
txosnetan, ezakit, gazte giro jendearen lekuak eta la. Kontua da, jutezeanean area, zu badakizu, txikiak ez dute lotxik ez, hobetik ez dute esperimentatu puntu hori, baina gure adinekoak edo zaragoa direnak begiratu, bai begiratzen zaituzte, goitik bera, badakite ondo zeintzean. Igual ez dute kontsumitzen, baina badute oaizpa txiki bat, edo lengusina bat, egun guztia gozeneko karaokea jartzen da bilela, edo badakite zeintzean, orduan ez dakitan kontsumitzen dutela, ze ez dut uste kontsumitzen dutela, ze egia esan guazen ez da nire ustez nerabe bat, hau da, 17-19 urteko pertsona baten produktu egokiena, ez? Fisika o kimika igual izango litzateke askoz gertuagoa, edo lantzen ditun temengatik, esan edo askoz beste limite batzuk ditun serie bada. Baina bai egia da oso sekretuan eramaten dela nik badakiz zerran guazen, edo ondo iruditzen zait guazen existitzen dela, ez? Gehiago jotzen da pixka bat ezetzera, ez dakiz zergatik, baina jotzen da asko. Eta nik uste gero ere, zenbait jenderen artean eta, esan lehen pixkat aipatu dudan hildoan ere ez, euskerarekin badiru arrakasta eduki baduzu pixkat ia barkamen eskatu behar ez dula, eta ez dakitia da euskeraz telesail bakarra dagoelako zoritxarrez, baina jende askok perspektiba hori galtzen du, ez? Ez da konturatzen, telesail hori ez dala gure adineko jendearentzako, guk ikus dezakegu, baina eta begi horiekin epaitzen dute telesaila. Eta gatzen ez, batek Twitterren, sex education ikusten nahi naiz, eta hauek sex education dokate, eta guk guazen, baia diferente dezu. Ja, klaro, baina sex education heldu ontzako da. Eta guazen ez, nik nire alabari sex education jartzen badiot, ez zaio gustatuko. Nerabeak ikusten dute, eh? 16-17 urtekoak danak ikusita daukate. Hori da, baina helduentzako, esan izut. Helduak, nerabeak. Bai, guazenen daukazuen tarjetaren goikikaren datu edo berdina du. Baina askotan, zeguk ere esfortzu hori inber dugu, telesaila idazterakoan, edo planteatzerakoan, gauza askotan, ez dut, ze publikoragoaz, noretzako tramak, zer esango dugu, zer ez dugu esplikatuko, zer. Eta askotan, zoritxarrez telesail bakarra dagoenez, badirudi guazenek dana behar duela, ez? Eta ipatzen zula, zoritxarrez bakarra dala, mai inguru honek izena du Goenkaletik guazenera telebistarako euskal fikzioa. Zurekin hasiko nahi zuri galetu dut. Non dago euskal fikzioa unenoetan? Euskal fikzioa dago horrez, nahi batean, nahi eta deseo handi batean, eta azken finean ez daukagun plataforma horietakorik, hemen gugan ekoiztuko duena, gugan sortzaile bezala ikusten gaituena, orduan ETB da, leku bakarra, eta ETBek egin ditu saiakeratxo batzuk, iaz egintzun, hasi zan hor mugitzen martxan jarri zituen biru serie, baina eskenan etzan aterazta bat, horren badirudi berriz ere martxan jarriko dula makinaria hori, hori denbora galtzen nahi dira. Denbora joaten ari da, peligrosamente nik lehen esan duen bezala. Eta zergatik uste dezu ez dagoela euskal telesailik unenetan zein izan iteke benetako arrazoia? Nik uste benetakoa dirua dela, eh? Dirua da arrazoia? Bai. Gero da, diruaren atzetik beti dago borondatea. Borondate politikoa kasu honetan, ez? Klaro, hemen gauzak egiten dan politikak erabakitzen du. Politika kulturala, politika soziala, politika ekonomikoa. Baina beti dago, ez? Baina bai, nik ez dut uste dagoenik hor gauza izkutuan edo denak ikustea merli gazteleraz. Dago doblatuko dugu, merketxoagoa dalako. Nik uste dut benetan ohitu garela, gerala kolokatu dela ETB bera ere, hau daukat, eta hemen nago, eta ezin dut gehiago, eta hori atzeago daudenak, ardura gehiago daudenak, nik esan du lehen, ez da bakarrik euskaldunontzako materiala jana sortzea guk egiten ez badugu, besteak egiten ez, besteak kriston arrakasta dute, orrun janda jana egea, seriak ikusten egea, pila, ez orduan, nik uste dut hor dagoela, esan, hau hone bai funtzionatzen du, fikzioa egin behar da, zenbazian arrakasta eukitzen dutenak 20, eta 80 edo ez dakit, 30, baina egun egin behar dira, ez? Zugo okindegien bazabiltza, ingo dezu gero gaztakua, gero olako forma, gero enera ematen da, baina okindegia beti dago martxan. Fikzioa egin behar da. Eta zuekola mundu horretan zaudetela, askotan entzuten dira albisteak, egingo diala, ez diala egingo. Benetan sentitzen zuen zerbait mugitzen ari dela hor? Benetan, nik esango nuke, pixkat gizartean txertatu dagoela, pixkat kezka hori. Nik uste kezka badela. Baina sentitzen duzu kezka hori baita ere egon beharko luketen gainean dagoela? Sentitzen duzu zerbait mugitzen dela benetan hori aldatzeko?
Galdera zaila da, zeren... Inez pixka sentibenez. Kezka nik uste dut badaukatela, baina gaudela pixka bat hor. Sentsazioa, kezka hori dagoen. Nik pixkat lehen aipatzen dizunaren hildoan, nik uste dut arazoa estrukturala dela, kontzeptu aldetik. Euskal ikusentzunezko sektore osoa birpentsatu beharko litzakela. Eta ETB da Euskal ikusentzunezkoaren plataforma gaur egun bakarra eta dena hortik pasatzen da, edo denak hortik pasa behar du, ez bakarrik telesaiak. Pelizino pelikula bat egin nahi badezu, ETB-ren intereskarta behar duzu hortik dirua jasotzeko, ze bestela zaila daukazu euskarazko pelikula bat montatzeko. Hau da, ikusentzunezko guztia, euskarazko guztia, azkenean edo ia guztia ETB-tik pasatzen da. Eta igual hor, gauzak birplanteatu beharko lirateke, ez? Nik askotan esaten dut, ETB-ek ezin du Peppa Pig erosi, ezin du Patrulla Kanina erosi, baina eski umek hori ikusi nahi dute. Orduan, igual ez dakit, igual erreflexioa izan beharko litzake, guazen diru bat jartzea, Netflixi deitzea, HBO-ri deitzea denako, esan, nik itzuliko dizkizut Peppa Pig eta itzuliko dizkizut Patrulla Kanina eta euskaraz egon ditezela hor. Oda, Movistarren kostatuten badau euskarazko azpitituloak Eusko Jaurlaritzak badatuta. Nik ez dakit, ia hemen euskaraz hitz egiten duen jendean ez dakit, ia norbaitek hori, aukera hori noiz baitera bili duen. Eta... Eta zen modu zeuden? Bai, txukun. Baina, esan ditut, nik horrek euskera laguntzen du? Gutxi. Nik uste dut, gutxi. Peppa Pig eta olakoak euskeraz eukitzea Netflixean, igual horrek gehiago lagunduko liguke. Orduan, nik ezin badet, zeren gaur egun ere horrela da, esan ditut, zuk naiz, ETB-ek nahiko balu Peppa Pig erosi, Peppa Pig-ekoek iguaneko distribuidorakoak ez liokete inoiz ETB-eri salduko. Bereiek saldu nahi dutena merchandisinga da. Eta merchandisinga saltzeko zein behar dute, gehien ikusten den lekuetan egon. Hau da, ez zaie interesatzen ETB-en egon. Orduan igual, aldatu beharko genuke gure planteamenduak. Eta telesaietarako gauza bera, Telecinco ikusi ez du, lehenago Amazonen emango dute, eta gero Telecinco emango dute. Igual reflexio batzuk egin beharko genituzke, beste finantziazio bide batzuk bilatu, beste planteamendu batzuk egin, eta igual ETB-ek bigarren lehioa izan beharko luke, eta saiatu beharko genuke euskarazko zeo zer olako plataformaren batean, baina horrek denak sektore osoa implikatu behar. Estrukturalagoa dela arazoa. Bestela, azkenean denok gabiltza, aldegun neurrian bizirauten. Orain, euskal ikusentzunezko sektorean eretzako biziraupen moduan dago. Ez dago, esan honu dituzuke pentsatzen... lehiatzeko moduan edo bizirautea. Bizirautea da, helburua. Eta horren dela 10 urte oparoa zan, ez? Konparazioan, orduan esan nahi dut, agoatzen naiz lenguan ere ipatzen zala, ez, gallegoak eta jarritzen dutela produkzio asko egiten, eta ez? Esaten da, baina ezkemeneten egin da produkzioa. Orduan zailagoa da gero berriro ere txampa horiek hartzea, ez? Horretik esate denbora galtzen ari garela. Importantea dela modu batean da bestean ekoizpenak bultzatzea eta dinamika hauek ez geratzea, gu webseriekin hasi geran moduan, egongo dira beste hainbat formato eta formula replanteatzeko eta auspoa emateko, ez? Aipatu duzue, pixkat, umeak, publikoa, etorkizuneko publikoa, aipatu ditugu ere bai pixkat kontsumitzeko modu berriak. Irakurren egin zuen, berria Hungarian hain zuzen, Garazi Goiak, BBC-en lanean orain dela 10 urtetik dabilen pertsona, asko dakiena gaina gai honen inguruan, irakurriko izuet zatitxo bat, eta besterik gabe jakin nahiko nuke, adosta beten edo ez. 4 urteko nire alabak, Garazi Goia Londresen bizi da hori aipatuet. 4 urteko nire alabak, Londresen bizi dena, Netflix erabiltzen du gustuko dituen marrazki bizidunak aukeratzeko. YouTubeen, pirritxe eta porrotxen bideok ikusten ditu. Netflixen, ez badu nahi duen aurkitzen, Skyren aplikazioa irekitzen du. Alexari galderak egitea ohikoa da berarentzat. Badaki Siri nor den. Nire alabak badaki ETB3 euskeraz marrazki bizidunak dituen kanal bat dela. Baina oso gutxitan ikusiko ditu bertako edukiak telebista pantalla batean. Nire alaba Londresen dago. Eta hemen, telebista sektorearen aurrerapenak lehenago etortzen badira ere, Goierrin dagoen 5 urteko nire iloba ere, jarrera oso antzekoak, berdinak ez esatearren, ari da garatzen. Haiek dira etorkizuneko audientzia. Guk ez badugu egiten, guri egingo digute. Bestela besteek, Netflixek, Amazonek, eta antzekoek, egingo digute guri. Eta hoiei etzaia xola guk zer sentitzen dugun.
Eta, bueno, gero esaten du, agian berandu egin izango dela erreakzionatzeko. Uste duzue guk ez badegu egiten, aipatu ditugun plataforma guzti hauek guri egingo digutela, gure gain etorriko direla? Daude ja, ez? Horentxe bertan ustatziala, estatu batuetan 500, larunda, ez dakizan, bakasi 500 serie atatzen dira. Pentsai danak hona iritsiko, ja, ez dakit danak baina asko. Orduan, eta ez dakit, nik askotan diten de txiste txarro hori, baina Thanksgiving dana dakigu zer dan, ez? Acción de Gracia, ez da hori, eta hori, ez dut esaten ez dago nik ongi, hori jakitea, baina ni batzutan ikuste ditut gauza amerikarrak, eta ni ja oso amerikarra naiz. Ja, falta zei banderarekin bukatzea horrela, porque ja badakit zer motibatzen naun, ja, ez? Eta ez esaten berdina inberko litzakenik ikurriña batean horrer nion, ez dakit. Baina esan idurena da, badagoela hor beste mundu bat, globalizazio gauza hon asko dituen segurazki globalizazio honetan, peligrosoak direnak, ez? Eta gurea ez badugu balorea ematen, Basajaun etorri behar da, bastango historia hauek, pelikula hauek, zateko Basajaun da hor, venga. Hemen ditugula gure gauzak ere bai, besteenak dirala ere bai. Batzutan pentsatzen dugu nik batzen naiz, eta ETB-ko jende batzukin izketan, ez? Baina gurea, gurea, baina kasu hortan amezketako marabillosa hau genuen gurekin, ekoizpen taldean, ni bezain pija, friki edo eroagoa zan. Eta han bizi zan, batzutan kontzeptu horiek euskalunak zer gehan, ez? Nik uste, irikiak izan behar deula konfiantza gure profesioko jendearengan, eta ausardi horrek ez gaitzala pentsatu euskal kulturarekin lotuta dagoen ez hobea, ez txarragoa da. Guregan ez duzula sinisten esango zeruke? Guregan ez dugula behar bezala sinisten, bai. Bai, nik uste dut ez. Euskal kulturarekiko daukagula horrelako gauzatxu bat, ez? Bai, kanpotik esan behar digutela jauz interesantea. Eta horren gehatzen geha, hori gure lau gauzatxoiekin, justu, ez? Eta nik uste denetarik itzen dezakegula eta beti guk egindakoan gure tokia emango diogu, gure humorea, gure gauzak, eta hori ere importantea da. Beti nabaritzen da gainea, dependen nuna hon sortua produktua, nik oso nabaritzen dut, noiz den serie frantxez bat, espainola, ala Inglaterrakua, ala euskozesa, eske nabaritzen da, ez dakit, da txapa bat balu bezala, ez? Atmosferan nabaritzen da, humorean ere bai, pila bat, eta nire ustez ez dela ezertaz, gure burua behartu behar zerbait ez dakit nolakoa sortzeko. Sinezgarriagoak iruditzen zaizkizu. Argumentua ona bada, funtzionatuko du. Ezer behartu gabe. Eta nahi baldin bada, noski. Eta aitzakia dirua bada beste bide bat, gaina zuko oso ondo ezagutzen dezuna, webserien mundua izan daiteke. Ze iruditzen zaizuen webserien mundua, igual zu gazteagoa zehala ezakitik webseriak ikusten dituzun internetet, sare sozialen garrantzia pixkat konparatuz eta bar, zure kasuan homofobika, gutuberrak eta egin dituzu. Izan daiteke beste, pixkat euskaldunon artean ari naiz, izan daiteke beste bide bat, webseriak sortzea, sortu ziren, hain dela gutxi txoministak adibidez, interesgarria, badaude hor beste... Hor dago beste bide bat, eta hori bai ez dela geratuko, hor badauka formato txikiak, eskuragarriago egiten duen produktu bada. Baina horre ere, euskarazko produktu bat ozeano handi horretan interneten jartzen baduzu, oso erraix egin dezake glu bera, ez? Esan nahi dut, oso zaila da erakustea. Horren gure kasuan konkretuki ETB genuen, bigarrenean gutu berrean, ez? Bultzatzaile. ETB-ra iritsi zen. ETB koiztu zuen gure bigarren webseria txikiantzalako, berein apustutxoak ere egiten hasi nahi dutelako, eta baina, badakigu guk apustu txikiak ezin dela, gero txikiak izan promozioan, ez azpitik heldutzen duena, haundia izan behar dela, bestela interneten ez da ikusiko. Oso importantea da gu lehenengoa berriarekin atera genuen hemen egon ginean, eta horren ETB-ekin atera dugu eta hemen egon gera. Horrek esan nahi du behar ditugula indar guztia jarri, sinistu berriz ere, eta esan promozioan jungo geha tope, eta esango dugu gutu berra gure produktua. Eta ikusiko dugu, gustatzen zegoela ez. Bueno, hori da beste maila bat. Oso importantea da euskal produktuak hartzea bere lekuaz. Egiten dan bezala beste gauza guztiarekin, janariarekin, claro, hori da ez, hori da prestigioa matea. Oso herri txiki batean gaudela eta egia da globalizazio baten barruan bizi garela ez. Garazi etorri izan duela urte bete edo horronan eta oso interesgarri izan zen, berriak elkarrizketa ere irakurri nuen, tenik zut garazik hitz egiten duena dela, pixkat lehen planteatu dudan hau, ez? Hau da, umeek eta gazteek eta ja, inkluso helduok, aukeratzen dugula nun ikusten ditugun gauzak. Orduan, ezin diozu inposatu edo ezin diozu, orduan, zailtasun horren aurrean, guk jarraitzen dugu, duela 30 urteko paradigma berdinakin. Eta orduan, horrek, arazo bat eramaten gaitu, zen jendeak ez du berdin konsumitzen eta gaina ez du berdin konsumitu nahi. Eta orduan hor birplanteamendu bat egin behar da. Gero nik uste ere autokritika egin beharko genukela adibidez, euskal munduan askotan
oso gutxi gea, eta badirudi ere oso banatuta gaudela. Talde badago, beste talde badago, ez honek egiten badu nik orduan ez, besteak bai, ez dut, ostia. Laukatu gea, eta ez dut esango Gipuzkoa eta Bizkaia eta bestea, baina badirudi, eta askotan koste egiten zaigu elkarrekin jutea, ez? Eta sinergia batzuk bilatzea, eta sinergiak egon litezke, eta nik ez dakit zergatik, nik ekoiztetxe baten lan egiten dut, baina ez dakit zergatik ETB-ek egiten dituen gauztak gero ez diran, ez dakit, berrian saltzen eta besteak ez dakit zer eta zergatik ez dugun sortzen, ez dakit. Ez dakit oso ondo zeintzuk diran, hor beste jende batek eman beharko lizuke erantzuna, ez, baina hain gutxi izan da, oso kolaborazio gutxi dago. Eta bideen artean, Bai, gure artean. Martxan dizina, marketingak gainera garrantzitsua gaur egun, ez? Gutxi balen bagera, indar gutxi egin badezakegu, eta gainera bakoitza beretik balen badi joa, etorkizuna zaila dela, ez? Orduan, nik uste dut, ez nuke ezkorra izan nahi, eta nik uste dut, lehen hitzaldi hasi bainoen, Txernobil telesailari buruz hitz egiten, HBO hasi izan aste honetan. Oso ondo dago, Txernobili buruz da, eta denek inglesez hitz egiten dute. Eta, jode, zerbatik hitz egiten dute inglesez, eta ez da, ostia, seguraski, beraiek izan dirako lehenengoak, izan dutela, apostu egingo dugu serio negatik. Igual, biharko egunean, etorriko norbait, inglesez egingo duzakit, etari buruzko telesail bat, edo gure gauza batena. Guk egiten ez badegu, beste norbaitek egingo du edo egin dezake. Orduan, egin ditzagun guk, apostu egin dezagun, eta ikusi dezagun, guk baditugu historiak eta guk egiten ez baditugu, eta honak baldin badira azkenean mundu osoan erakargarriak diren historiak, beste norbaitek egingo ditu. Baina ez zertan gure historiari buruz zertaz izan bat duen. Baina gure mundu barruan, nik esan nahi dudana da, gure mundu barruan, badaudela historiatzuk, Txernobilen kasua oso ona da, eta zerratik egiten dute inglesa, zerratik ez dute egin Ukraniako, postu egin dutenek, salgarriagoa dalako azken finean. Eta ekoizpena ere ez dutelako Ukranian egin, esan ditut telesail ingles bat Amerikar bada. Esan ditut, horiek euren hizkuntzan egiten dute, ez? Nik esango nuke Merli edo Pulsera Rojas bezalako argumento batekin zuzenean. Bermeliz Pulsera Rojas ediz adibide hon bada. Katalunia eta Merli ere, bai. Steven Spielberg erosi zuen gidoi horren egokitzapena adibidez. Hor daukagu eredu bat, Katalunia adibidez. Eharra, bai. Eta horrelako eredu batekin jute bazea etebera, ez dakinik eguneko unean apustu egin dezaken, ez? Nik uste egin behar dira, hori ez dela ere gurea edo ez gurea, ez gure historiak dira. Ez gure institutuan gertatu ditezkolako gauzak, hor dago aukera bat, ez? Filosofoko irakasle horrela izatea. Baina horrek egiten duen derrepente esnatu araztea, gazte eta interesa ikusteko hori, ez? Bai, harrapatzea azken finean, ez hasiera batean. Harrapatzea eta mezu batzu nunbaitetik sartzea, ez? Bai. Eta Pulsera zena ere evidente izan da. Katalunian ere hemen baino asko sobeto daude. Nik uste modelo bat aipatzen nahi zinean, bueno. TV3-eko batez besteko audientzia gurea baino askoz handiagoa da. Gu kanpora goazenean, goazenekin Madrilera, eta krison audientzia daukagu, eta ikusten dute zifra, eta hau krison audientzia, eta bai, ETB-rentzako krison audientzia da. Baina, karo, TV3-en hogeita piko ditu dutenean, orduan bai atentzioa deitzen du. Zuk eguneko 5, 6, azken bigarren denboraldiko azken atalak 9 bat egin zuen. Kristona da. Osa, hoa indikan audientziaren menpe jarraitzen dugula. Hori da, hori indikan, bai. Eta ez guk denboraldi honetan asko nabaritu dugu, jendeak gero eta Movistar gehiago daukala, gero eta Euskaltel gehiago, orain audientzia diferituan neurtzen da. Hau da, aukera dago eguneko audientzia eta gero 7 egunetara bildu zuen audientzia. Atal gehienetan guk eduki dugun audientzia ia bera izan da, ostiralean gaueko 9etan ikusi dutenek, eta gero astean zehar berriro Movistarren ikusi dutenak. Eta audientzia hori gero ordea ez da batzen, baina bikoiztu egin dugu ia audientzia hori. Aplikazioan izugarri ikusten da, zeratu horiek bai diela oso fidagarriak. Azkenan Netflix okitza bezala da, ez? Guazeneko karaoke guztik, guazeneko WhatsAppa, eta kapitulo guztik. Hemen badaude umeak eta gurasoak. Guraso asko kejatzen zian, ostiraleko pintxopotea izorratu diguzute, behatzitan eman behar dugulako hor. Eta, kasi barkamena eskatzen, ez? Eta, hoen guraso asko dute, bueno, jazta, behatzita laurdenetan behatzitaritan goaz, Movistaren jartzen dugu atzeago, eta listo, ja pintxopotea egin dugu. Pintxopotea. Mi esker, bai. Bueno, orduan, konsumitzeko era aldatu egin da. Eta korrika, eta guk hori nabaritu dugu 3 urte hauetan. Hasierantzan, eta orain ikusten dugu datuak hor daude, eta hori horren aurrean, ezer gutxi egin daiteke.
Nazioartea begira jarri baino lehen, pixkat Euskal Telesailekin eta itxiz, hola, bi galdera egin izkizueke. Lehenik eta behin, egin ez hola pixkat errepaso azkar bat Euskal Telesailen artean, ez dakit, Hasiberriak, Bieta bat, Jaunda Jabe, eta bar, Balbe Mendi. Gaur egun, imaginatu ematen dizuela telesailen remake bat egiteko aukera, ze telesaila aukeratuko zenuke, hori lehenengo galdera eta bigarren galdera. Zuen esku uzten baldin baute aurrekontu mugagabe batekin, nahi dezuen Euskal Telesail bat sortzeko, berdin zait generoa esaten baiazue, edo gidoi, edo historioa, edo aktoreak, edo nahi dezuena, zein aukeratuko zenukete? Alde batetik hori, ze telesail berpiztuko zenukete gaur egun, pentsatuta pixka bat 2019an gaudela, pixka Netflixen edo HBO-en edo nola funtzionatuko nuken, eta gero bestetik, ze telesail sortuko zenuketen zuen eskutik. Edo parte hartu nahi zuten aktore moduan, edo zuzendari moduan, nahi zuten bezala. Zu nahi baldin maztu hasi, hola? Nik uste Balbe Mendik boleto asko ditula, ez? Balbe Mendi bat hartze baizu gaur egun... Bitxi da, Balbe Mendi konkretuki jende asko gaipatzen du beti. Bai, klaro, dalako genero bat gainera, orain oso, ez? Asko egiten dira genero horretan, ez da? Bai, thriller... Thriller, intriga, gero dago horre fantasia, personaje naturaren garrantzi hori, eta bai, nik uste dut Balbe Mendi erraz egin daiteke remake bat, bai. Zure aukeratua? Nik Balbe Mendi ezatagatik, Hasiberriak esan nuke, nik egin nuelako, oso ondo pasan nuelako, eta iruditzen zaidalako urrengo urratsa izan beharko lukela, hau da. Eskam da hori, ez? Pirritx eta porrotxekin badago, eta kantak eta jende horreko oso ondo egiten du, adin baterako, gero guazen dago, urrengo urratsa, Hasiberriak eskam edo antzeko zer izan beharko luke, berriro esaten daguna, ez? 12 urte dituzunean, 14 urte dituzunean, eta orain ze ikusiko eta euskeraz, zeo zer egon dadin. Orduan, adin tarte hortarako zeo zer egitea, elite dauden bezala eta eskam eta olakoa. Bai, gero sare sozialetan galdera bat bidaliak izbetzako gero bine. Gustatuko litzaidake horlako publiko ikusle ziurrenik zailena, fideltasun gutxiena daukatena, publiko horrekin zeo zer egitea eta sare sozialak erabiltzea eta sare sozialetan ere euskara bultzatzea eta nik estilo hortako... Bai, ez bakarrik telesaila berak geratzea, bizik da pixka transmedia... Orduan hori berpiztuko nuke, berraldatzeko, ez? Eta zure kasuan? Guazenek ez du balio, Ez ditut horiek ikusi. Urruti etortzen zaizkit orduan Balbe Mendi botako botatzagatik. Ze telesail sortuko zenuke? Ze serie sortu? Ze gustatuko lehizte, ze genero? Oso argi dakat ze publikorako nahiko nuken. Gazte jenderako izango zen, hau da... haundientzako, ja beste era batera ikusten deguna telebista, bai mugikorra, bai nahi dezun guztia. Dezakit, senseita antzeko bat bai gustatuko litzaidake sortzia, hau da errealitate bat, baina errealitatetik kanpo doana, merke atera daiteke nahi balin bada. Osa, zientzia fikziotik joz, pixka bat. Bai, baina ez ez zertan kriston nabe bat jarri behar. Baizik eta mentalki zerbait sortzea, konexio berezi bat eta gela beltz batean gaude eta zukanik konexio berezia dakagu, osmosis bezala, osmosis sortu dute Frantziako enpresa batek eta kristonarrak hasta daukagu Netflixen, nik ikusi dut. Eta ikusten da, nabari da, argumentua daukala pixu handiago bat, bisualki dana baino. Eta nire ustez nahi bada sortu daitekela, eta bai, ni joko nuke zerbait hori. Filosofia antzeko kontu batean sartzea. Telesail horretan zu aktore eta Xabi Taulatz egongo lirateke kameratzea. Hori bai, ez? Bai, alba da. Nik telesail politiko bat egin. Politiko bat. Osa, Borgen moduko bat, baina Euskal Herrian. Niri telesail politikoak asko gustatzen zizkit. Errealitatearekin lotura daukatenak eta politikoak. Adibidez, Borgen aipatu dut, nordikoak, imaginatzen ikusten Borgenek erabiltzen duen gizarte kritika hori, ez? Kritikatzeko. Posible ikusten duzu benetan Euskal Herrian errespetuz, horrelako kritika bat egitea hemengo politikaren munduan? Gustatuko litzaidake eta izango litzake... Beharrezkoa, igual. Gizarte osasuntsu baten gaudenaren zinale. Borgen asko gustatzen zait, baina Occupy bezalako beste bat izugarri gustatzen zait, non batean Rusiak Noruega okupatzen duen, Bosch egon zan Gus Van Sanden serie lehenengo denboraldia izugarri gustatu ditzaidan, House of Cardsen lehenengo temporaldi batzuk gustatu zitzaizkidan. Neri, egizan, telesail politikoak asko gustatzen zizkit, El ala oeste de la Casa Blanca bere momentuan eta olako gauzak. Eta uste dut, Euskal Herrian ausartuko bagina, zerbait ondo dagoenaren seinale ere izango litzak ez, normaltasun batera iritsi garenaren seinale. Eta orduan asko gustatuko litzaidak olako zeozer egitea. Eta gai izan, hau galdera pixkat zaila da, baina gai izango zeinateke adibidez hemendik 10 urtera begira Euskal Herriko ikusentzunezkoen
helburua edo ikuspegia zein izan daiteken, nola irudikatzen dezute? Imaginatzen duzu mai inguru hau hemendik 10 urtetara gauza berdinetaz kexatzen, gauza berdinak salatuz. Ez. Baina benetan, ez zer gustatuko litzaizuken, benetan, zer hemendik 10 urtetara zer ikuspegi, zer ikusten dezute, nola ikusten dezute ikusentzunezkoen mundua Euskal Herrian orokorrean. Bolaren asunto hau zaila da, baina ni positiboa naiz, naturaz, orduan ni pentsatzen dut, baietz, etorriko dala, webseriak etorri da bezala formato berriak, plataformaren moduren bat aurkituko dugu denon artean, Euskal fikzioa, auspo pixka bat emateko. Baina pixka xabik esan duna, bizirauteko puntuan gaudenean. Nik uste momentu baten horrin beharrela esplosionatu, ez? Bai, salto egiten dugu edo biziraupen modu horrek ere ez du urte askotarako. Baina kontuan hartu behar ja izan behar dela, ez hemendik 10 urtetara. Nik uste dut abiez zineman urratxa handia egin dela. Dana ez da ezkorra. Irudiz zaizu zinema alde batetik joala hemen Euskal Herrian eta telesailak beste batetik? Ez que telesailak, hemen daukaztu Ainoa, 18 urterekin, eta galitzen zuenen Euskal telesailei buruz, ezin dizu erantzunik eman. Azkeneko 3 urtetan ez du ezer ikusi, berak entzuten. Ezin dugu zan bide ezberdinetetik daude, eta batek bide bat egin du, oso ona eta oso pelikula daude, eta bestea, errena dago orain, baina eske lehena akikabe ibili da urte askotan. Bai, egia da ez dugula garrantziarik eman, baina nahiko larria da, Ainoa ez gai izatea Euskal telesail bat aipatzea. Ez da zuregatik, ez da zure errua, kasu honetan gainea, baina... Errealitatea baten izela da. Baita, guen dola gutxi bile ginean, gutu errak eta hitz egiten, kokerrea, olako proiektu batean, master bat egiten izan gaztekin, ikusentzunezkoak, eta, formatu berrietaz hitz egiten, eta behiek zaten zo, eske guk euskaraz konsumitu nahi dugu ere, bai. Egin. Bai, demanda, reala, beroiek oso garbi zeukaten baietz, besteak ere ikusiko ditugu, baina euskeraz, esaten zuen, ez? Eta, nik konfiantza hori badaukat, desio horrek eta indar horrek eta profesioak eta arduradunak hor momentun batean inbarko dutela, ez? Olako, ja. Bai, elkartopatze bat. Aipatu ditugu nazioarteko hainbat eredu, nordikoa, Katalunia eta bar, orduan, nik uste interesgarria dela eta sanoa dela gaina, pixan nazioarteko telesail batzuk, interesgarriak izan daitezkenak ala ez, ze baliteke. Orduan, galdu nahi nintzuen, batzuk aipatu dituzue, baina telesailik ikusten dezue orokorrean, galdeki datu zait baietz, baina zein da gustokoena, zein esango zenukete, entzutea ikustea etorri den guzti hauei, bat, bi gomendatuko beharko bazenitu, ezte? Bueno, nik Black Mirror... Nik jadenak xigatu ditut. Eta posibila zergatik. Zergatik, badituzen gaien gati, daukaten bizio horren gatik, ez? Etorkizuna oreina eta etorkizunera joateko, eta gauza kontatzen daukaten... Claro, gainen nire pasatzen zea goza bat, oso kuleurri zale izan, ez barrutik ere, baina gero nire bizi moduan gatik edo nire buru agitatu honen gatik, demoraldi laburrekoak oso ondo konsumitzen ditut. Osa, 3, 4, 5 dauzkatenak, perfecto. Ja luzeagoak usten ditut normalki, ja bigarren demoraldira iriste banaiz, justu. Eta Game of Thrones ikusteko asmoa daukat, eta horri gustatzen zait, baina... Lortu duzu mantentzen... Baina denboran oso luzea izan dalako ere, bai, ez? Horren karo erresa da mantentzea, ez? Baina horren izate, baizat, 3 demoraldi ikusi zerbaitena, zaila iten zaina, 3 kapitulo bali maira do, eta, hori, beraz, miniserien aldekoa zehazu. Bai, edo, ez, Little Lies, edo, karriko dutela bigarren demoraldia ekanerakoia, ez? Big Little Lies, edo lakuak, irutzen zaizkit oso potenteak, The Crownen, hori, amorrazaldea naiz, ikuspuntuaren historia kontatzeko modu hori asko gustatzen zait, eta daukan kalidadeagatik, ez? Fakturan, gidoitik, aktoren aldetik, realizazio aldetik, orantxe Peaky Blinders, zure erruz, engantzatu naiz, eta da pasada bat, serie hori. Ez dakit, ez da, Pakita Salas bezalako serie bat, ez? Webserie batetik jaio dana, eman una saltoa. Hori izan liteke, pixkat, guztionen politena, ez? Aipatu ezakezula, esaldi berean, Peaky Blinders eta Pakita Salas. Hori da, bai, azkenan dana da erakargarria. Eta dira bi oso mundu diferenteak, ez? Zur kasuan, Xabi? Neri oso zaila egiten zaite bat edo bi komentatzea, zeren egia esan aldi berean pila bat ikusten ditut. Eta argi daukat orain, ekainan 3. denboraldia hasiko da El cuento de la criada, azken urteetako niretzako telesailik obrenetarikoa da. Beste genero batean counterpart ere iritzen zaitu oso interesgarria zala, edo dala. Zer inglesen artean
erabatez berdina Fleabag asko gustatzen zait ere, Amazonen dagona, batez ere berak kamera nola hitz egiten duen eta nola tratatzen duen. Looming Tower ere Amazonen ere gustatu intzait. Venga, beste bat utziko izut. Eta moztu ingo Eta izut. zergatik. Mira, olatzek esan du Paquita Salas, nik gomendatuko dut, lagun baten telesaia dela, ere txikia erla, Gente Hablando. Gente Hablando. Fluxerren urtzik ezagutzen Fluxi du. zer da, Antena 3-en, Atlas Mediaren plataforma, Bai, ez? bai. Álvaro Carmonak egin duen bai, telesaia. bai. Izenak dioen bezala, bi pertsona hizketan, 10 minutuko atalak, dira motz bat, eta orain justo, jazken usun badiaztu, Nick Horvik egin du serie bat, oso antzekoa dana, ez dakitia ikusi ez duten, justo orain HBO-n estrenatu dute, inglesa da, eta asuntoa da ere, krisian dagoen bikote bat, terapiara doa, 15 urte daramatza eskonduta, terapiara doa, eta orduan terapia aurretik taberna batean gelditzen dira. Eta orduan dira, terapian sartu baino aurreko 10 minutu horiek. Eta euren arteko solasaldia, State of Union. Eta, bueno, niri Nick Horby idazle bezala asko gustatzen zait, oaintxe hasi da, eta jazta isilduko naiz. Oso, apuntatu dena. Nik azkar Zure bukatuko kasuan, dut. hitz egin aurretik, ze sare sozialetan igual ez dituzu ikusi, baina esan didate galdetzeko Stranger Things ala Elite. Aber zein aukeratzen duzu, ez baituzu ikusi, ba ez busti. Baina esan didate galdetzeko eta durarik gabe, niretzako Stranger Things. Stranger Things, eskerrak. Ados gaude. Bueno, orain hori, zure gustuko. Bueno, Stranger Things, Osmosis, iruditzen zaitelako, hasieranerekin frantsesa zala. Kontuatu nintzen, doblatuta zeunan inglesez. Nulako oso ondo harrapatzen, hain zan ona argumentua, nula ubikatzen frantses produktu batian. Eta da oso polita da, benetako maitasunaren biladoan pertsona hoientzako egokituta, zuk jartzen duzu, pildora jaten duzu. Tatuaje bat sortzen zaizu hemen, interaktiboa da. Orduan, nik 54 ordutan, 48 ordutan, aktibatuko zait buruan sensore bat, nire hormonak ulertuko dituena, edo erabatea edo bestera esplikatzen da super ondo, baina ez gogoratzen. Ba, esaten duna, ba hori, ba, esango dizula zer sentitzen duzun. Eta orduan sortzen da zure buruan, hola ordenagailuakin egindako irudi bat, pertsona horrena, eta nesta ondo edo gaizki hitz egin edo ezakizte situazioan gauden, maitasuna sortzen da. Eta zuk erabaki dezakezu ea zuk ere tatuajea ezarri, eta horrela nik zu behar zaitu danean, edo gaizki nagonean, edo zer momentutan, interaktiboa danez, buelta ematen diot, zuri brillatu ingo izu, eta bion artean konexioa sortuko da mentala. Orduan, konexio mental hori da... Nik uste jendea engantzatuta utzi dezula. Bai, ja. Konexio mentala. Ikusi! Eta hori Beste Netflixen. serie bat esatezaket? Ja, un po, ez. Itxainik ez dut bukatu. Barkatu. Osmosis, Bai, zer dan bitxia, egon gehala ordu bete Euskal Telesailetaz hitz egiten, egon da hemen dena lasai, eta ja nazioarteko telesailekin Eta ja, orduan hemen piztu da pasioa. Claro, asko daudelako, eta danak nahi ditugu aipatu. Ze pena, Hori da, bai. Baina, bueno, bai, venga, beste bat utziko dizut. bota ba. The Good Fight. The Good Bai. Fight. Zer izugarria dela, eta azken atalek usu bezute gaina bereiek ez dute. CBS-ek ez datitxo hau zensuratu indu. Kristona iruditzen zait. Osea, bereiek hartu dute, eta bereiek orain The Good Fighten denboraldi hontan ez dati musikal batzuk jarri dituzte, ez dakit The Good Fight ezagutzen ez duten, da spin-off bat, The Good Wife, bat zegoen serie bat abokatuena zirudiena, baina bueno, beste gauza asko, eta orain spin-offa da, CBS-ek internet bidezko CBS-ek ematen du, eta horren aurten interludio musikal batzuk sartu dituzte gauza batzuk esplikatzeko. Eta CBS-kateak hori zensuratu indie, eta bereiek hartu indute, eta 10 segundotan kartel bat dago, esan ez CBS-ek zensuratu indie. Osea, kristona iruditzen zaigu. Eta ikusita ze pasiokin hitz egiten duzuten nazioarteko telesailei buruz, inbidiaz erreparatzen diozu telesail guztioi. Nazioartean ikusita zer egiten den inbidiaz. Gogokin, bai, gogoak, ni gogoa Interpretatzeko gogokin geratzen naiz. Bai. Esango nek, holako zeo zen nire hizkuntzan sortzea? Horrelako, ez dakit, pentsarazten bai. duen zerbait sortzea, ez? Benetan jendeari iritsiko zaion zerbait sortzea, beti da maitagarria. Antzerkian betetzen da nire ustez. Horrelako unibertso bat sortzea, baina telebistan ez, eta fikzioan ere ez, ordune, bai, ni inbidiakin geratzen naiz. Ez bidiazko farinak eman zidan. Bai, Hau da. zenbat premio erazi. Ekoiztetxe oso jatorrak zidan gaina. Bai, berekin bai. Ekoiztetxe jatorrian gallegoak dira, Galizian lan asko egin zuten, Madrilera jontzian, eta lortu dute Madrilen saltzea bereien historia bat. Eta jundirenean Galizian egin dute
Galiziako aktoreekin. Gu badakigu aktore gallegoak onak diala. Eta gure aktorekin egingo dugu, ez ditugu aurpegi ezagunak nahi. Eta gure Eta aurpegi ezagun bihurtu dituzte. Eta gure teknikariekin, Galizian duen teknikariekin egingo ditugu, zeren hangoak ere oso onak dira. Dirua daukatenean, eta gure gainak ere baikin itziten, hori kontatzen zuten, ez? Eta alde horretatik, Nvidia horrek emantzian, eta ez zuten, ez zegoen arazorik gallegoz zatitxo batzuk sartzeko, edo azentuakin. Gero, Telecinkok beste seri bat egin zuen Galizia narkotrafikoa, eta protagonistak ez ziren gallegoak, anetzun inor gallegoz hitz egiten, eta beste gauza bat zen. Eta Farinaren kasu adibidez, benetan nik uste dut beste gauza horiek dira, ametxe egiteko, baina Farinarena errealagoa ikusten. Eta alde horretatik Nvidia asko matzean. Eta Farina aipatzen dezula, uste zu badagola herrialde konkretu bat eredu izan daitekela guretzat. Egia da leheno Katalunia aipatu dugu, baina esan dezu pixka TV3-en datuak eta igual etzen dela konparatu. Ikusten dezute, zuek mundu horretan sartu zela, badagola herrialde konkretu bat, begiratu dezakeguna edo guretzat eredu izan daitekela gauzak bintzat horrela egiteko, bideo horretatik jarraitzeko. Eski nire uste bakarre ala ez, hau gertatzen zegoen. Asko beha. Zan ere, bedolako kasu bat. Adibidez dakit, Islandia bezalako... Nik uste dut Galesen eta Eskozian gauzak orain egiten hasi dira. Islandian trapet seria oso ondo dago. Eta saldu da, ez? Leko guztiak gainera. Eurek ero ere abantaia, gero guk askotan nordikoik konparatu nahi dugu, eta zama, Noruegan ez dira ere asko gehiago, baina eurek azkenean Eskandinavia osoan saltzen dute. Eta gehiago inbertitzen dute ere, eta ez dute arazorik igual inglesezko gauza bat egiteko, zerenan inglesezko ezagutzen dute, eta de repente egiten dizute Lillehammer, eta ekartzen dute Steve Zahn ara egitea, ez? Dago arazorik. Nun konparatu, nik uste dut hori, baude Galesen, Eskozian egiten dira, ez da oso, Israel beti telebista munduan adibide bat izan da formatoetan eta baita serietan, Homeland adibidez Israelen sortu zen. Nik uste badaudela Galizian gauza asko egiten ari dira, baina ez dutelako latzak izan duen zela, ez dutelako inoiz ekoizpena eten. Eta, egia da hori herrialde txikiak egon badaudela eta beraien hizkuntzetan gauzak egiten dituztenak eta gero bidaiatzen dutenak. Eta noski behiratu ditzakegula Eta uste dezute, askotan, batipat estatu batuetan, azken urteetan, pixkat, telesailak eta pelikula jarri da pixkat maila berean, eta egon dira hor salto batzuk, adibidez, ez dakit, Fincher edo Scorsese edo telesailetara edo Meryl Streep adibidez, Big Little Liesen bigarren denboraldian. Zuek uste dute Euskal Herrian adibidez, imaginatu ez dakit, Garaño Goenaga, Aitor Arregi, edo ez dakit, izen ezagunak gure artean, edo Telmo Esnal, edo danadalakoa, telesailetara salto egingo balute, agian jendeak beste ikuspegi batetik begiratuko lituzkela telesailak, edo ez daka zer ikusirik horrek. Osea, alegia, jendeak benetan ikusiko balu mugimendu hori, edo garrantzia hori maila berean kokatzen dela. Eski, garrantzia dator lehen bezala, ze enpakekin egiten dira, azkenean leku berean gaude, ez daukat arazorik pentsatzeko eta bereiek ere ez, Moriartik edo Txintxuak edo siriak ekoizteko asmoa eta gogoa dutela, baina egon behar da aukera. Eta aukera esan nahi du aukera. Egon behar du aukera, lehenengo egon behar du aukera. Ja esan dezatelen gauazen produzitzea 2-4 aurten. Olakoak, orain erabaki dugu beste formatu berri honetan experimentatuko dugula, orain goazen gukitzitea, baina momentu honetan gaude danak, beraiei begira, beraiei guri begira, eta hor dago, momentu bat ja... Eta nik uste, Brinkolan ere aritu ziren... Bai, egin zuten egia da, bai, beraiek egin zuten. Egia da, gure oso herrialde txiki batean gaude, eta lagunak ditut asko, eta osuna dira, baina ez dituzte... Pixate, exagerazio bat jodet, baina... Claro, ez direla ere publiko orokorrarentzako hain ezagunak, hainbeste erakartzeko moduan, ez? Zenbat ikusle dituzten euren pelikulak izugarri ondo egonik, ez diala, esan ditut, ez da Scorsese, ez da Fincher. Ez, baina, handiaren oi hartzuna ikusita, handiaren sortzaileak telesail bat ikusten. Bai, hori funtzionatuko luke. Jendearen gaz, eta, eskertuko nuke, eta, baina, klaro, olatzek esan dut hildoan ere, Scorsese datorrenean edo Fincher datorrenean, bere aurrekontua, atal bakoitza pelikula batean aurrekontuaren adinekoa da. Gero, jakinin behar da, guk guazen 3 egun territan egiten dugu atal bat. 60 minutu. 3 egun territan atal bat atea egin berrezu, eta astebetean idatzi egin berrezu atal bat. Bezala aurrekontuak ez dizu ematen. Orduan, hori ezin du den horke, esan dizute, azkenean, hortar ere moldatzen jakin berrezu. Nik aipatzen nuen,
Steven Spielberg alin badator eta guazen egitea, ziurrenik ez da gai izango ordu bete egiteko. Beste gauza bat ingo luke. Baina ordu bete ezingo luke atera. Esan dute, azkenean pelikula bat 6-8 astetan rodatzen baduzu, ordu terdi 2 ordu egiteko, guk 9 astetan, Ainoak dakien bezala, 9 astetan 13 atal rodatzen ditugu. Eta idazteko Biblia hilabete batean idazten dugu eta astero atal bat entregatu egin behar dugu. Hor dago gakoetako bat, ez? Askotan ere inbertsioa pentsatzen dela bakarrik ekoizpenean. Eta aurre ekoizpenean inbertsioak ere merkeagoak dira, eta etekin handiak atera daitezke hortik, ez? Bai gidoietan eta bai hausnarketa lan horretan. Ez nengoatzen ez eskamekoa kontatzen egontzala, seria egin aurretik, egin zuten casting bat, baina izugarrizkoanik ez dakit, ez? Danean Noruega osua pasa zuten, eta zan casting, ez zan faltsuare, baina pixkatxoa bai. Jotentzen gazte guztiak anartzen castingetan da galdetzen. Zein dira zuen kezkak, zein dira zuen gaiak, zein interesatzen zaizue. Eta hortik atera zituzten besteak beste gai nagusiak, hildo nagusiak serierarenak, 9 hilabete beranduago hasi ziren idazten. Eta atera zuten asko entrevista haietatik. Osea, lan guzti horiek ere hemen ez dira ez da pentsatzen, ez? Karo, zertaz biziko gara, ez? Baina egia da, ez da lain garestia ekipotxoa jartzea, baina karo, ekipo horre jakin behar du gero ukiko dula hori. Azkenan ez da inbeste, baina bereiek bazekiten gero bide moraliz euskatela. Benga, eta sortu zuten hortik. Eta gero beraien planteamentuak, adibidez orain edizian, eipatzen gazte bat, musika talde bateko azala, baina hasi zala sare sozialetan gero transmedia mundu hau ere, beste dago egiteko, eta ez da lain beti ere garestia, ezek eta mugitzea eta sinergiak egitera. Eta gazte hau jarriko zuten sare sozialetan jafitxatua zeukaten, normal, musiko bezala, bere bidea egite, itako apustuak etenean agorregunez, faltsukeri horietatik, baina gero sortzen atrakzio bat, eta gero jazan serie bateko protagonista bat. Horren, baina denbora dala askotan horretarako, pentsatzeko, hausnarketak iteko, gaiak, edukiak, gero ze kapitulo, eta ez da beti, 12, ez dakizera, eta bilar, hilabete bat, hortik ata bergea, ze hor itxota gaude, ez? Itxota momentuz gaude itxoiten, baina... Aipatzen nahi adibide konkretuak eta bizkat makinaria horren atzean dagoen guztia, baina amaitzen juteko guztutuko litzateke bizkat kontatzea nola ikusten dituzuen telesailak. Alegia, lehenengo galdera, plataforma berriak, ja gure gizartean txerratuta daura bat, erabiltzen dituzue plataforma berriak, zeintzuk denak batzu? Bai. Nik Movistarrez, baina Netflix, HBO, eta gero lagunak esaten badiat ez dakizer, sartzen naiz free, gesten de filmin. Bai, sartutik zen handiak etitu, ni ez naiz oso fidela. Eta, bai, de repente lagun bate daukat Netflix, sartu nire kontuan, eta horrela daukat Netflix. Pixka bat humorearekin, hainbeste dago konsumitzeko eta... Bai. Zuek erabiltzitu zue? Nik bai, ni... Zure garrikatu. Zuk dan ikusi deudana. Nik gutxora danak eta gaina bai pagatzen ditut. Amazonekin dakator resistentzia. Eta adibidez, Juego de Tronosekin sartu inaiz, baina Juego de Tronos aitortzen dut, ez dut telebistan bakarrik ikusten, baizik eta proiektuarekin jartzen dut. Etxean eta handiagoan ikusteko. Ilunagoan ere bai, ez? Hori izan da gaia, ez non, baizik eta nola ikusten dituzuen telesailak, hemen ikusten uste diferentzia dago dela Ainoa eta zuen artean, zuk telesailak nun ikusten dituzu? Portatilean ikusten, telebistan ez, edo mugikorrean zuzenean ikusten dituzu. Nik afaldu eta berehala logelara noan nire gaueko kapituloa edo pelikula ikustea, eta Netflixen ikusten dut, ze HBO eta Amazonek ezakit ez diate, enaiz animatu, ez diate inbesteko... Baina gaitzea telesail bat mugikorrean ikusteko? Bai, noski. Aplikazioa jetxita hortxea daukaz. Hori? Baina Netflixek adibidez, zirkular bat bialdu zuen, ekoiztetxeetara, esan ez, mesedez, ez da agindu bat, baina bai aholku bat, zuzendariei esan, plano guztiak belaunetetik gora. Eta oso beharrezkoa bada bakarrik plano generalak bota. Orduan, gu diru faltagatik beti egon gara deseatzen plano generalak botatzea, benga, undia, zine moduko gauzak, eta beti biltzen gehan horrela, plano motzak, ez ikusteko ez dagoela jenderik, ez ikusteko eta Netflixeko hain, esan du mesedez, ez da derrigorrezkoa, baina gomendatzen da plano generalak, mesedez bakarrik historiak hola oso bat zokotik ez dut jendeak mobilean konsumitzen duelako. Guztionekin sentsazioa daukazue, baina idea pixkanaka sartzen eduki vertikalaren kontu hau, batez ere Instagram Storiesen kontuagatik, ia gauza asko vertikalean ikusten ditugula.
sentsazioa daukazute, ez dakit, nire hausnarketa pertsonala bada, baina lehen, zinema hartuta historian zehar, beti egon dela joera pantalla alik eta panoramikoena, nolabait, gizakiaren biztara egokitzea, baina gaur egun joera alderantzizkoa dela, gu egokitu behar gela teknologiara alderantzizko joera hori nabarmentzen zute. Piskat Black Mirror aipatu dezute, ez? Black Mirror garai batean bizigea. Baina bi joerak daude, ez? Alde batetik daude vertikalarena, nik gorrotu dudana, eta hauekin gaina desesperatzen naizela, zeskate duzu, bialdu iguzue bideo bat mesedez eta telebizioan mintzeko, eta vertikalean, me cago en la leche, eta gaina duzu, horizontalean, bai, iristen abestua, vertikalean, pumba. Baina bestelde batetik, joera bat dago ere, ibizun kontola kiria eta olako seietan, ez ja panoramikoan, baizik eta oraindik panoramikoagoan egiteko. Beraz ez da joera hori galdu, biak daude oain. Biak daude, eta zeluloide ere itzultzen ari da zenbait lekutan. Osa, nik uste hor, azkenean nasketa badagoela orokorrean, ez? Eta nola, plataforma guzti hauek nola uste ez dute aldatuko dutela hemendik, 10 urteak komentatu dugu, kontsumitzeko modua. Bide honetatik jarraituko du, lehen aipatu dugu asteroko zita hori, ez? Goenkale, astelenero, dragoi bola egunero 8 Olakoak galduko dira, betiko? Nik uste baietz, nik uste ja jendeak egin ditula bere zita propioak, ez? Pues batzuk ja jaikiko dira eta piztuko dute Netflix, besteak ez daki zer. Egia da nik uste la pantalla egongo da, eta hor barruan ikusiko duzu dana, ez? Daukazu dana konektatua, eta horrekiko dituzu zure plataformak, zure telebistak. Tendentzia badirudi hori dala, oin ez dakit gero igual da erbente berriro bueltatzen gea beste ze batera, eta gero eta eventoak geldituko direla bakarrik da futbol partido konkretuak, edo kontzertu bat, edo realityek adibidez oso ondo funtzionatzen dute egun konkretuetan, ze gero jendeak horri buruz hitz egiten du, baina badirudi fikzioa bai badijoala bide horretatik. Badago gero ere estrenoarekin jokatze hori, ez? Orain kapitulekin pasatzen ari dana, ez? Fikzioarekin ikusten pixkat musikarekin gertatu den gauza antzekoa gertzen ari dela, ez? Garai batean denok gutxi musika bera entzuten genuen edo esantzekoa edo denok ezagutzen genuen musika guztia, haino oraindik jaio gabe zegoenean. Denok azkenean denok musika leku beretik jasotzen genuelako gutxi gorabehera, bi irrati emisora zeuden eta listo, orduan, bueno, ezagutu niko hain ez dut ezagutzen Ainoak kotxean eramaten badet, Ainoak telefonoa hartzen du, eta nire kotxean ez dakit nola egiten du, baina jartzen du, eta ez dut ezagutzen abesti bakar bat ere. Eta nik jartzen bat musika beak igual ez du ezagutzen, eta seriekin ere pixkat hori gertatzen ari da. Hau da, hemen baude amakomunak, baina gero ere bakoitzak bere bidea egiten du, eta hori ere pixkat, nik uste dut, bueno, pena badala nolabait, ez? Nik falta motatzen dut ere, nire etxean adibidez, Friends gogatzen naiz, Friends ikusteko elkartzen ginela igandetan, hor ikustea, eta nire eitak nola egiten zuen farrez, ez inoiz ikusi. Eta Los Soprano elkarrekin ikusten genuen. Ez dakit, Twin Peaks, olako gauzak. Era kolektiboan ikusteko joera hori ez? Hori polita bala. Eta ez niri, guazenen gauza polit bada, jende esko esaten digula, elkarrekin ikusten dugu. Eta pizza hartzen dugu, eta ikusten dugu. Hori niri oso gauza polita iruditzen zait, eta egia da hori galtzen dijo, ala ez? Eta, bueno, ez dakit hori noruntz jungo dan, baina bai hor badagola joera hori, ez? Oso ondo, bueno, gelditu baldin mazateko goz, zerbait proposatzeko edo zerbait gomendatzeko hain da momentua, bestela, bueno, jendeari emango dio ditza, norbait galderari badu edo zerbait aipatu nahi baldin badu. Zure fanakun dira. Urtzik, ustez, Maitena. Urtzik. Txapa. Bai, bueno, Xabiri pixka bat komentatu, bueno, Xabiri eta Inoari ere, eventoarena, nik uste Euskal Herrian familia askotan lortu dezutela ostiral gauetako eventoarena guazen ikusteko familian aurrek, eta hori aipatzen dezutenean aurroiek gero euskaraz kontsumitzeko ohitura hori izatea fundamentala da, eta gazteentzako balego ere hori importantea da, baina familiten hasita hortatik ondoago, ez? Gero, justu, igual enroiaten gonez pixkat, baina justu batzo elkarrizketatu nun Oberta Unibertsitateko irakasle bat Lena Neira eta farinari buruz hitz egiten zian, eta aipatzen zuen zen leno esan duzu inbidi hori, eta farinak nola oso ondo funtzionatu duen nazioartean pertsonaiak direlako sinesgarriak eta hori ez, eta lehen ere abiez jente hablando aipatu duzula, iruditzen zait ere gaur egun egin zitekeela gidoi on batzukin euskarazko produktuak jente hablandoren tankerakoak edo farina ja da garestiago,
baina egon daitezkela interesatuak ziur aski beste talde batzuk edo plataforma batzuk hemen ekoizteko baldin badaude nobaiteko aukerak. Eta gero, oain galdera, jazkenean. Barkatu. Baina eskertzen da. Barkatu. ETBekin du deialdi bat, lau telesail egiteko hiru telesail lau ataletakoak. Orduan, ze motatakoak ikusten dituzue gehiago, lehen Farina aipatutako estilo hortako zerbait, edo zerbait intimistagoa elkarrezketetan, gizarremanetan lotuago egon daiteken jente hablandoren tankerakoa, edo Ainoak aipatzen zuen ja osmosis hori, ez zaidala hainbeste gustatu, zen sortzi eta Black Mirror gehiago gustatzen ezkit, baina ez dakit ze motakoak eta zuek ere proiekturen bat aurkezteko asmoa baldin badezue, proiektu horiek ere noiz hasiko lirateken grabatzen, ze karo, olatzeka ondo aipatzen zuen bezala denbora ere galtzen ari da. Zatika pixkat, hori ETBek horrela deialdi bat egin zuen, eta proiektuak aurkezteko epea orain amaitu berri da, apirilak 30ean, eta ez dakit egia esan noiz hartuko duten erabakia, beraiek eskatzen zuten azan, pertsonai edo gertaera errealetan oinarrituta edo inspiratutako gauzak izatea. Orduan ja horrek esaten zu, ez dela Ainoaren antzekoa izango, eta ziurrenik, jendeak desente hitz egin beharko du, aurrekontuak ere horrela eskatzen duelako, baina, ez dakit, Farina, oinarrituta beharko duela izan hori da eskatzen dutena. Ez dakit, zenbat aurkeztu diren, zenbat proiektu aurkeztu diren, guk bi proiektu aurkeztu ditugu, eta egia esan nik uste dut gaina oso polita diela, eta bat bereziki, eta hori ja garatzen ere hasi geha, konfiantzazko daukagulako, eta gure irabakia izan zen gainera, beste plataforma horietara jutea, eta zuzenean, esan bira, guk pentsatzen dugu hau egin dezakegula, eta ETBek interesa eduki lezakela, eta topatu duguna da, pixkat lehen esaten hildoan, esan digutena da, HBO-an asko gustatu ditzaien bat, es que estamos haciendo patria. Y no vamos a hacer más del País Vasco ahora. Hacemos 3 series al año, no van a ser 2 de esto. Bueno, Movistarra Junienta, es que vamos a hacer una sobre el comienzo de ETA, no vamos a hacer más vascos este año. Hau da, beste batzuk, Aidia kontatzen. Lehen esaten nuena. Lehen esan duguna. Zuk kontatzen ez badezu, beste batzuk etorriko dira kontatzea, beste batzuk kontatuko dute. Eta hoi, Aitor Gabilondo hemengoa da, ez atzea egingo dut. Bai, ez dira igual, ari dira zentzu txarrean, baina... Ez, esan nahi zut. Euskaraz ez dirala egin. Bai, hori da, ez dute euskaraz egiten, baina, esan nahi zut. Orduan, topatu geha horrekin justo aurten, badagoela, ez dut esango boom bat, zen bi dira, baina horrek egin du ere, Netflixek adibidez esatea ere, baina eske jau egari dira ja Euskal Herriko gauztei buruz hitz egiten, ez zaigu interesatzen, hau da. Espero dut, eta nik konfiantza daukat urrengoan lortuko degula, holeta sartzea, baina justo hain kasualidadez, badaude justo bi plataforma hemengo gaiei buruzko telesaiak egiten, ez? Orduan, urrengoan saiatuko gara berriz, zer ikuset etorkizuna hortik datorrela. Eta nolakoak izango diren hori ETBkoak ez dakit erabakia noiz esango dute, baina beraien asmoa gero irakurri nuenez, guri ere etzigut nola komunikatu, aurten estrenatzeko asmoa edo zeukaten. Epeak oso justo daude aurten zehozter estrenatzeko. Nik zaila ikusten dut, idatzi behar bada, rodatu behar bada, montatu eta... Ez da erresa urten, baina ez dakit, hoi ja ETBko norbaitek erantzun beharko lizuke. Beste norbaitek, galderarik, aprobetxatu zazue. Inorrez? Bueno, inorrez baldin animatzen, eskerrik asko, etortzagatik, eta eskerrak zuei bai, emandako bidean eramateagatik eta informazio guztiagatik, eta hori, aberremendik amarrutetara ez dugun mai ingurua, aber ospatu behar dugun mai ingurua, baina... Hori, bestera batea, bai, zarantzai gabe. Gustatuko litzaiake eta deitu zidatenean gaina ipatu nuen, urrengoan 10 urte barru edo denean,
gu edo beste batzuk egotea euskarazko telesail batekin, baina ez zergatik euskarazko telesailei buruz hitz egiten. Hau da, beste edozein telesailet kategoria berdina. Bai, hori da, beste kezka. Euskara izan dadila erabiltzen dugun hizkuntza, baina hitz egin dezagun. Maila berean, lehen esan du Pakita Sala eta Peaky Blinders, tartean euskarazko bat. Telesail politikoi buruzko mai inguru bat. Eta badago euskarazko bat, eta badaude beste hizkuntzetako beste batzuk. Hori da, oso ondo. Seinale ona izango litzake. Eskerrik asko. Plazara handi bat. Oso ondo, eskerrik asko zuri.